3 premios D'accord en la Feria de Títeres de Lleida en 2024. Mejor dramaturgia, mejor espectáculo y mejor espectáculo de otras autonomías. Una forma diferente de contar una historia sobre un feminicidio, de contar una historia sobre la memoria histórica, una historia contada de manera diferente de la mano de la compañía francesa española La Locuace. Beti bereziak hatz teatroa kontatzen dituen historiak eta beti era berezi baten kontatuak. Kasu honetan Marmarra ikuskizunak, Durangarra Aitor Etxarte aktoretako bat, eta gaia beldurra. Zer gara kapaz gizakiak beldurragatik egiteko? Zepo-zapo, gerra besteen zentzugabekeria da. Zepo gerrara doa, eta han topatuko da zaporekin, eta agian ez da hain ezberdina. Umeentzako ikuskizuna, 4 urtetik aurrera. Loraldia produkzioaren eta Intxorta elkartearen produkzio amater bat. Oroimen historikoa eta fasismoaren aurreko kontzientzietarako lantzeko 5 ikastetxen artean sortutako ikusgaia. Durangaldetik Iurretako Juan de Orobiogoitia batxilergoa eta Fray Juan de Zumarraga institutoa. Arrapaladan emakumez bakarrik osatutako taldea da, eta Elorrioko Arriola antzokian ensaiatu eta estrenatzen dituzte euren lana. Abdukzioa, ke barbaridad. Marisolen historia kontatuko dugu. Marisol gizarte atzekoi eta sinestun batean murgilduta bizi da, eta mundu horretatik ihes egin nahian.